Igandean banatu zituzten 27. Lazkao Txiki bertsopaper lehiaketako sariak. Gaztetxoen mailan Oñatz Aramendik jaso zuen lehen saria eta bigarren eta hirugarren Aner Azurmendi eta Ane Arrizabalaga izan ziren urren ez urren. Gazteen mailan Maia Aiestaran Beasaindarra gailendu zen Kale Beltza lanarekin eta bigarren Aner Peritz pasaden urteko irabazlea izan zen. Helduen mailan pasaden urteko podiuma errepikatu zen eta Ekaitz Goikotxearentzat izan zen txapela Zakila maite duena lanarekin. Podiuma Aitor Albistur eta Jon Gurrutxagak osatu zuten urren ez urren. Edo Ingalaterrako printzearen despedida, baina izan bada zer nahi bere kikian handida. Anekdotikoki politia da, ezta? 11 lagunek parte hartu dugu maila nagusian, eta iazko irabazle berberak izan gara eta gainera orden berean, ezta? Anekdotikoki kontatzeko politia da eta niri dagokidanez, bigarren aldiz sariketa maite hau irabazteko aukera izateak asko poztu nau. Bai oso garbi daukat, ezta? Urtean zehar 2 bertso sorta idazten ditut. Ikasturtean zehar murgilduta ibiltzen naizelako ikasleekin eta eguneroko jardunean eta saiatzen naiz oso barrura eragiten didaten gaiak lantzen eta ahal izatera gizartean ere eragin dezaketen gaiak izaten, ez? Eta oraingo honetan ere duela 2 urte Baxarri saria irabazi zuten bertsoetan bezala identitatea da jorratzen dudan gaia. Zakila duen emakume baten larruan jartzen naiz eta berak egunerokoan dituen zailtasunei kandatzen diet, baina batez ere gizarteari kritika zorrotza eginez iruditzen zaidalako oso azalean geratzen garela gure borroketan, gure diskursoetan, askotan diskurso hutsean geratzen gara, ez? Eta jende asko dago bitartean asko sufritzen ari duena, ez? Badirudi gu mugitzeko, kalera ateratzeko, gure jarreretan iraunkorrak izateko zerbait larriak gertatu behar duela, ez? Norbaitek bere buruaz beste egitea, baina hori muturreko azken geltokia da, ez? Aurretik jende asko dago, asko sufritzen duena gure ikasgeletan, eta horri egin nahi nion bertso sorta bat, aldarrikatuz, identitate guztiak direla eder eta bizigarri eta aniztasunak egiten gaituela, benetan eder eta mundau zoragarri horrek egiten dula. Bai, polita da hori ere, ezta? Dagoeneko 26-27 urte badira, lehiaketa hau abian jarri zela. Lehenengo urte hartan Lazkao Txiki bizirik zela bere eskutik jaso nuen saria, orduko hartan txikitxoen mailan bigarren saria zen, eta duela 25 urte txikitxoen mailan lehendabiziko saria eskuratu nuen, eta gero gaztetxoen mailan ere bizpahiru aldiz ere irabazle izan nintzen, eta gerora nagusien mailan azken 2 urtetan irabazi dut, ez? Polita da hori eta hori esanei izan diet txikitxoetako irabazlei, ez? Duela 25 urte ni beraien tokian nengoela eta jarraitzeko idazten, hemendik 25 urtera polita litzekelako beraietako bat helduen kategorian nagusi izatea, ez? Bestetik oso polita pixka bat nik zorte hori izan nuen Lazkao Txiki ezagutzekoa, bere eskutik saria jasotzekoa, eta sari banaketan ez dut komentatu, baina badaukat kuadro bat nire saririk kutxunen bezala gordetzen dudana, Lazkao Txikirekin ateratako argazkia, eta oso kuriosoa da, bera eta biok, berak ni sorbaldatik helduta, eta ni barrikadaren kamisetarekin nago eta belarritakoarekin, ez da 11 urte nituen artean, eta esango zidan horrela ez dela bertxotan egiten, ez? Orduan etzelako pentsagarria norbait belarritakoarekin bertxotan ari zitekenik, ez? Eta are gutxiago 11 urteko ume mukizu bat, ez da? Eta gaur egungo egoerara itzuliz eta nik idatzi dudan bertso sortara itzuliz, orduan ere, edo orain dela oso gutxi arte, etzen pentsagarria, ez, nik idatzen izaken bertsoak norbaitek idatziko zituenik, ez? Eta iruditzen zait Lazkao Txiki gaur egun harro egongo litzatekeela nik edo beste edo nork horrelako gai bat jorratzeaz, ez? Eta horri ere egin nahi nion aldarri. Pentsagarri ez ziren hainbat gai, pentsagarri bihurtu ditugula eta hor lanean jarraitu behar dugula, hori, norbanakoaren zoriona eta askatasuna dagoelako jokoan, zergatik existitu,
beti existitu izan dira realitate hauek, beti existitu dira zakila duten emakumeak eta bulba duten gizonezkoak.